ANV-ko jendea euskoikintzan egongo dek. Ezker soberanistatik datorren jendea. Libertariak ere. Hori da. Baita ere EAT-ik etorritako jendea ere. EAT-ik etorritako jendea. Ziok sozialdemokraziatik etorritako jendea. Ziok sozialismotik etorritako jendea. Herribatasunak lotu dizkik sektore guzti horiek gaur egun etziok. Eta orduan hori nola etzeon, ba modu partikular batean hasi ginen hor biltzen. Eusko Ekintza alderdi berriko kideak dira Arritxu Santamaria Zumaiarra eta Nekane Garmendia Ordiziarra. Ezker Abertzalearen barruko herri mugimenduarekin identifikatzen dira biak. Sortu da alderdi bat, ez da herritar batasun bat, ez da ikusten da alderdi bat bezala eta guk hori ez dugu horrela ikusten. Bai, zuek ere alderdi bat sortu du. Ez bai. Baina ez gaude denok linea batean, baizik ere baditu desberdintasun batzuek, ez? Korrente internak ez dituzte onartzen gehiegi, eh? Pues utzi zituzten. Kanpo utzi zituzten. Nik irakurri ditudan beraien ponentziatan antikapitalismoa izendatzen baldin bada ere, modu nebauzu aipamen erdi literarioan geratzen da. Antikapitalismoak exigitzen du baita ere horri lotutako ildo politiko oso bat, Eta hori da ikusten ez duguna. Gaur egun Estatu Espainolean eta dagoen krisia, dagoen erregimen aldaketaren beharra eta erregimen aldaketa hori ez da etorriko berez. Erregimen aldaketa hori etorriko da bultzatuz eta gu bidea planteatzen dugu baita ere desobedientzia zibila, arrisku ikaragarria dago, koalizio elektoralak eta politika instituzionalak ordezkatuko duela eta horrez ordezkatzen ari dela, ze horrek izugarrizko lanak eta energiak eskatzen ditu, ordezkatuko duela benetan garrantzitsua dena. Eta da herritar mugimendua antolatua. Zertarako nahi dugu tarta zati bat, gero tarta horrek bihotzerrea emango baldin badigu. Alata ere gu, esaten dugu, gu kokatzen gara la EH Bildu, hori bai. Kriston bizio, azkenengo urteetan, kriston bizioa sortu dek pentsatzen politikaren eragile real bat argazkia dela, eta ez dek, politikadek anonimoa, askotan anonimoa, kalean, egunerokotasunean egiten dana. Podereak eta eskubiak beti diskrezioz egin nahi izaten dizki gauzak. Herriko jendeak, herritarrak, con luz y taquígrafos.